Beroaren aurrean, babestu zure burua. Bero handiko boladak, temperatura oso handiko boladak dira, eta ondorio negatiboak izan ditzakete osasunean. Jarraian, zenbait gomendio emango dizkizugu, berotik babesteko eta ondorio larriagoak prebenitzeko. Norbere burua, babesteko neurriak. Edan ura maiz, baita egarririk ez baduzu ere. Saiestu janariko ipetsuak eta jatordu oparoak, lehenetzien saladak, barazkiak eta fruta. Erabili arropa harina, txanoa, eguzkitako betaurrekoak eta eguzki krema. Ariketa fisikoa egin nahi baduzu, eguzki gutxiko orduetan egin. Etxean, itxi leioak eta jaitsi pertsianak. Nola eragiten digu bero handiak? Bero handiak, karrampak, akidura, deshidratazioa, goragalea eta gorakoak eragin ditzake. Kasu larriagotan, eskatu osasun laguntza larrialdietarako 112 telefonoan. Babestu pertsona kalteberak. Bisitatu zure pertsona urkoak bakarrik bizi badira. Aprobetxatu Gasteizko ibilbideo erosoak eta terpe klimatikoak. Hemen dituzu argibide guztiak. www.vitoriagidoigasteiz.org/kontuzberoarekin. Beroaren aurrean, babestu zure burua.